Donapaleuko Lurruntan kokatua izanen da Seaskaren bigarren lizeoa, WWF aisialdi zentro ohi baten tokian. Ikastolen Federakuntzak proiektua abian ezarri du berriki, lizeoak bi bastimendu kondatuko ditu, orotara 3000 metro karratu. Hemen lehenik barnategia eta jantegia, etxe horren gainean, eta han atxemanen ditugu lizeoko gelak. Gelak eta administrazioa, erakasleen gela, hala, lizeoa gibelean izanen da. Bi estaila badira, eta bi eraikin horiek aterpe handi batek lotzen ditu. Hainitz espazio berde izanen da, naturak har dezan bere tokia ere. Lizeo berri hau behar bat bilakatu dela diote Seaskako arduradunek ikasle kopuruaren gorakadari begira. Badakigu 600 ikaslez goiti izanen direla ondoko urtetan gure ikastetxetan. Eta Baionan ikusten genuen kopuru hori pixka bat handiegi izanen zela, eta bestaldetik memento hontan adibidez gure ikasle anitzek anitz denbora pasatzen dute autobusetan, eta hori ez da egoki. Obrak ekainean abiatuko dira eta sartzea 2027ko irailean eginen da 140 ikaslerekin, 6 eta 7 milioi euro arteko inbestimendua, Seaska Akitania Berria eskualdearekin harremanetan da diru laguntzak eskuratzeko.